Beste hainbat kontzeptu bezala, agroekologia bera Europan be nahiko bereganatuta dute, ba, agroindustriatikan ere bai. Eta orduan, bueno, Euskal Herriko Laborantza Ganbarak nolabait horrela egiten du bueno, ba, agroekologiaren definizioa, ez? Nekazaritza herrikoia eta iraunkorra. Nolabait eta modu simpleagoan oraindikan be tokikoa kontsumitzea oso, bueno, nahiko zabaltzen ari den gauza bada, ez? Bertakoa, ez? Bertakoa jan eta bertakoa kontsumitu. Eta segurazki, ba, pandemiak oraindik ere hori krisi garaietan hori asko areagotzen da, ez? Berlokalizatu bezala egiten garelako, ez? Baina horretaz gain agroekologiak biltzen du nekazaritza eredua. Iraunkorra izan behar duela. Ezin dugula ekoiztu edo zen modutan. Orduan, dimentsio produktiboa eta dimentsio sozial, ekonomiko eta kulturala jasotzen du agroekologiak. Nolabait egiten du, ez bakarri produktu ekologikoa, ez eta produktu agroekologikoa, ez? Likadura sistema bere osotasunean hartu behar da, ez? Agroekologiak hori egiten du. Kontutan hartzen du nola ekoizten den, baina kontutan hartzen du nola banatzen den eta nola kontsumitzen ditugun, ez? Gure elikagaiak. Non hasi eta bukatzen da gure elikadura sistema, ba, azten da ekoizpenetik etxeeraino, etxeak, inkluso, ez, hor hondakinak be bai kontutan hartuta, ez. Zenolako elikadura, alako nekazaritza. Zenolako nekazaritza, alako elikadura. Gedeian txakolina daukagu, baina beste hainbat elikadura erabaki hartzen ditugu egunerokoan, ez, zer jaten dugun eta, ez, gure platera zerekin osatzen dugun, ez. Eta zentzu hortan badago eten bat. Eten bat oso nabarmena landa eremua eta kalearen artean, ez? Danok gatoz gehiago edo gutxiago baserri famili batetik, ez? Ba, generazio gutxi atzea egin behar dugu, ez? Gure aita ama ez da aitona monak baserrikoak izateko, ez? Baina nor ezagutza izugarria galdu da, erabat, ez? Eta ez, erabat deskonektatuta bizi gara hortik. Eta gero aldi berian, ba, da, dira bi realitate oso erritmo desberdinetan bizi diranak, ez? Osa, nahiz eta txakolina bertan da keu, hori dana nola funtzionatzen dauen eta gure lotura horrekin asko eten da, ez? Eta gure egunerokoan elikadurari, herritar bezala elikadurari begiratu behar digu eta badaukagu zer egina. Tokikoa kontsumitzea ze garrantzitsua dan eta jende askok horrei jartzen dio, ez? Arreta, ez? Freskoa, tokikoa, beste perfil bat, ba, ekologikoa izatea, ekoizpen eredua eta behar duguna da integraltasun hori, ez? Kontutan hartzie ekoizpen eredua importantia dela, baina ba, ekoizpen ereduaren relokalizazio hori eta eustea zer jaten duguna nongoa dan, ba, dana batzea, ez? Nolabait. Agroekologian bertan be ez da kontutan hartu izan zaintza ikuspegia, ez? Gaur egun bueno, ba, feminismotikan hainbeste entzuten deu, ez? Eta hitz egiten deu, ez? Ba, zaintza erdigunean jarri behar dela, ez? Zaintza erdigune horretan jartzerako orduan, elikadura ere hor dago. Hau da, zaintzeko elikatu behar gara. Gero, badago beste elementu importante bat, hitz egiten duguna da, emakume baserritarraen rola zein izan den, ez? Emakume baserritarrak eutzi diote askotan baserri askori, bereziki 60. hamarkadan industrializazioa mantzanean, ba, baserritik asko jetxi ziren industrialanera eta eredu misto batean egon dira baserri asko azken urtetan, baina baserriaren jarraipenari ere emakumeak asko utzi izan dio, ez? Eta bueno, hor azterketa asko daude eta hor daude datuak, ez? Eta aldiz, bai lurraren jabetza eta baita ere baserrien titulartasunean, titularidadean, emakumeak ez du euki hor presentziari, adibide bat jartzearren, ez? Nekazaritza jarduera kalkulatzerako orduan,
komertzializazio lanak ez dira kontutan hartuak izan. Eta emakumeak garatu izan ditu normalean komertzializazio lan horiek. Azkeneko PDR-ean, dala nekazaritzo landa programa, bai, hor jaso izan da. Baina azkeneko ba, 40 urtetan ez da horrela izan, ez? Horrek eraman du, ba, adibidez horiek kontutan ez hartzea, emakumeak ez dute kotizatu izan, eta orain ez daukate ez da ere pentsio bat, ez? Eta baserrian sartzen den pentsio bakarra jarraitzen du izaten, ba, normalean gizonezkoaren pentsioa, ez? Hor sortzen da menpekotasun handi bat, ez da? Eta aldi berian, baitare ikusezina izan da, ez? Emakume baserritarraren lan hori, ez? Ja ez da bakarrik rekonozitua ez izan, bai, alderdi ekonomiko horretan, edo legalean, baizik eta gainare ikusezina izan da, ez? Eta bueno, nik uste azkeneko urtetan hori berreskuratzen ari garela, ez? Eta gero elikadura ere zaintzarekin lotzerako orduan ulertu behar dugu etxeetan, ez? Etxeetan elikadurarekin zenek hartu izan dituen ardurak, ez da? Lan ardura horiek, ez? Etxetik kanpo, batzutan, bueno, ba, genero rolako aldatu egin izan dira, ez da? Ba, gizonezkoak gehiago sukaldatu izan dute etxetik kanpo, etxe barruan baino, ez? Eta azkenek urtetan, bai hartu izan dute zaintza ardurak, baina umeen ardurak edo bestelakoak. Baina elikadura ardurak emakumearen esku geratu izan dira baita ere, ez? Eta hori ere, elikadura sistemaren partean ere etxea sartu behar dugu. Ulertu behar duguna da, elikadura ere zaintzaren parte dela. Hor, zenek hartu izan du, bai baserretan eta bai etxeetan elikaduraren ardura, bai? Eta hor, desoreka handiak eman direla, ez? Zapalguntzak ere esan daitezke momentun baten, ez? Eta horrek bai maila ekonomikoan eta maila sozialean, ez? Ba eraginak euki ditu, ez? Hortaz, bueno, pues, agoreko feminismoan horretaz guztiaz hitz egiten dugu, eta hitz egiten dugu, ba nolabait baitare, elikadura ulertu behar dela, danon ardura dela, eta danon eskubidea dela, baitare, ez? Elikadura osasuntzu eta bidezko bat eskuragarri ukial izatea, ez? Egoera ez da aldatu, gehien bat, orokorrean ez da aldatu, bai? Izeberraren irudia feminismoan erabiltzen dana oso aproposa da, ez? Ba, ikusteko nola, ba, bueno, ba, nekasaritzan be, ikusi izan dana, oso puntatxuan geratzen da, ez? Eta gertatzen diran gauza asko aztian geratu dira, ez? Ikusten dugu, planteatu dan eredua ez dala iraunkorra. Ez impacto, natura impactoen gatik, dauzka ingurumen impacto itzelak, eta alde horretatik ez da jasangarri eta iraunkorra. Sozialki ikusten dugu, nekazaria izatea, baserritarra izatea, ez dala iraunkorra izan. Ikusten dugu, ekonomikoki zentzu horretan be, zenolako desartikulazio izugarria eman dan tokiko proiektuetan, erabat erori dira, ez? Kulturalki nola deskonektatu garan erabat landa ere mutik. Orduan, edozein alderditik begiratzen dioguna elikadura sistemari, ekoizpenetik, banaketatik, konsumotik, landa ere muari begira ikusten dugu, dala eredu bat, oso enpresa gutxi batzuen esku geratu da elikadura sistema, gero eta gutxiagoen esku, bai ekoizpenean eta baita ere banaketan, eta zentzu hortan, ba ez da iraunkorra. Hori da daukaguna. Horrei nola eman aldiogun buelta, nik uste badaudela proposamenak. Azkeneko urtetan agroekologiari eta elikadura burujabetzari lotuta, hainbat proposamen jarri dira mahai gainean, baina gehiago etorri dira baserritarren artikulaziotik edo mugimendu sozialetatik bestelako eremuetatik baino, ez? Eta benetan egin behar da apostu iraunkor baten alde. Nik ikusten dut hor, eremu desberdinetatik egin aldala bueno, bide bat, ez? Arlo pertsonaletik ba, egin dezakegula bide bat hor. Gure egunerokoan hiru aldiz jaten dugu eta beraz, hor badaukagu erabaki ahalmen bat. Gure frigorifikoa zerrekin betetzen dugu, frigorifikoa ireki eta begiratu zer daukagun, horrek esaten digu zenbateraino errespetatzen duen tokikoa izatea eta ekoizpen eredua,
Gero parte hartzen dugun hainbat espazio kolektiboetan be bai, gure lan ere mugan baita ere, ez? Zenbateraino dira iraunkorra gure praktikak eta hor ere errebisatu alditugula. Eta gero herrigintzan, ez? Eta udalgintzan baita ere, ez? Tokikotik gauza asko egin daitezke. Baina neuki behar da lehentasuna, lehentasuna eman behar diozu. Eta zure agendan egon behar du. Bai pertsonalean, bai kolektiboan, bai politikoan, eta gauza asko jarri ditugu martxan azkeneko urtetan. Orduan, bueno, ba, hori ba, esandakoa, ez? Bai gure konsumoari begira, bai banaketa sareak nola egin behar ditugun, bai ekoizpen ereduari begiratzea, bai bertako sukaldeak eta jantoki kolektiboei begiratzea, turismo eta merkataritzarekin lan egitea, lurra babestea, oza, lur gauza asko egin daitezke. Hortaz, kontu da agendan sartzea.